Nola neurtzen da herrialde edo eskualde bateko inflazioa? Nola dakigu 100%, 3% edo 7,5%koa den? Lasai, ez da oso formula konplikatua, 100en bidez adierazten den datu hori inflazio tasa da, eta kontsumo prezioen indizearen igoera adierazten du. Herrialde bakoitzean gehien kontsumitzen diren ondasun eta zerbitzuekin osatutako saski bat hartzen da erreferentzia gisa. Eta duten garrantziaren arabera, balioa desberdina ematen zaie. Saski horren prezioa kalkulatzen da, eta horrek zehazten du kontsumo prezioen indizea. Gero, beste garai batzuetako erreferentziekin alderatzen da inflazio tasa lortzeko. Adibidez, 2021ean saski hori osatzearen prezioa 250 eurokoa bazen, eta 2022an aldiz 282koa bada, zenbat igo da? 3ko erregelak konpontzen du duena. Zer egingo genuke 3ko erregelarik gabe? Orduan, 250, 100 baldin bada, zen bada 282? Kalkulagailuarekin hobeto. 12,8 atera zait. Hortaz, 12,8 igo da. Ulertu duzu?